Ungigarria da nerezaz, berroi urte pasata gero edo gehiago ez, ba, berriro kanta hau eta hemen entzutia. Eta segur asko zuetako askoak bezala, hemen txe galituko nitzateke, lasei eserita eta Ruperek segi dezala kantatzen. Kataluniako egunak dien ezkeo, ba, pentsatu bet, agian katalanez hastea, eta da, hango ipui zaharren, oi, tradizionalen hasiera batekin, hasierako formula batekin. Hango ipui tradizionalak, badakizue, izena dute rondalla. Eta rondalla horietako batek esaten du, temps era temps, quan hi havia 14 bens, set eran bons, set eran dolents. Alegia, aspaldian zina, amala guaize zien egunetan, aize horietarik zazpi on eta beste zazpi berriz gaizto. Hau eta bestia gertatu zen. Eta hasiera hau aukeratu du, hain zuzen ere, guantxe bertan entzun dituzuen berso horietan, kanta honetan, antzematen dalako eta da ni gaur horri buruz itzei nahi nuke pitin bat bintzat, da garaietaz itzegin nahi dudalako. Eta garaiak noski gugan ze eragin izan zuten, baina garaiak ez bakarrik gugan persona bezala, baita guk idazten edo kantatzen edo asmatzen genuen hartan ere. Alegia, ze haize suertatu zitzaigun, eta ze suertatu zitzaien guezela, ba, garai hartan gazte zienei. Eta alde batea, entzutea besteik ez da, nik hontan, ba, aspaldiko haize bat nekarkiela. Aspaldiko haize bat nekarkien, hain zuzen ere, jaio nintzen tokian jaioan haizelako, eta han, bersoa, berso zaharra, zoaingoa, berso zaharra, beste erabatekoa, kalekoa, garbi esan da, moskorrena, bueno, berso zahar hori nik oso barneratuan eukalako, txikitatikan entzun nuelako, berso hori, ba, esan bezala tabernetan, kantetan eta barrez, baina ordurako noski baita ere nik aize hori harrapatu nuen, ez bakarrik Gipuzkoako zulo hartan jaioan itzelako, baita ere, ba, Bilbora etorri ondoren, eta Bilbon, bakizue, beti esaten dut, idazle bezala hemen jaio nintzen, hori da, gezurra da, berrogei urte pasa direla, atxagarentzat bakarrik berrogei, ze hogei urterekin jaio nintzen hemen. Bueno, orduan, hemen jaiota segituan ikusi nuen Gabriel Aresti poetak berak ere erabiltzen zuela modu zaharra eta bersoen modua, eta orduan nola bait alako zilegitasun bat, alako baimen bat ematezi dela nik ere bersoak erabiltzeko forma bezala, ez? Jakina, haize horiek, ez dut esango gu eramate gaituenik orbela baliz bezala, edo txalupa harin bat bezala, baino eragin egiten dute eta mugitu egiten gaituzte, eta askotan ez diute haize horiek ondo idazten uzten. Esate baterako, oaintxe bertan, kantatu duen perso horretan, ba, zerbait oso gizki dago. Eta naiz eta zuek ezin konturatu, ze etzineten han garai hartan. Azkar esan da, gaur beteko ditut nik nahi baino urte gehiago. Hogeita bi urte nituen. Beraz, etzan berso zuzena, poesiak beti behar du zehaztasun bat. Poesiak esaktua izan behar du, ez dut esaten kimikak bezala, baina esaktua izan behar du, eta poetikoki esaktua, eta hori etzan esaktua. Ze ikusten dago, zer, baina hor beste haize bat dabil, eta bersoak beste apaldietan adierazten dute, oso egoera gaiztoa. Oso egoera gaiztoa, 1963, 1964 diktadura zorrotzean, kuartel batean, esperientziari bizi egin behar da, jakiteko zer dan. Eta orduan, hain zuzen ere, ba, ikusten denik denboraren eragina,
barkatu, garaiaren eragina, ikusten dut, ba, gezurtxo hortan, edo, esan dut, ateraldi erretoriko horretan, ez? Zer bat urte, nahi baina urte gehiago, ez? Ba, hori ala da. Baina, bersu alde batera utzi, eta beste poema bat hartuz, zergatik eta garai hartan bertan idatzi nuelako berso poema hori, eta ikusten da oso garbi, ba, ze beste aize zebiltzan. Eta zuen baimenarekin eta poesiaren hastean gauden ezkero, ez dut osorik irakurriko eta gutxiko erik, baina aurreneko eta batzuko horatuko dute, eta gaina Ruper Ordorikaren beste kanta bat ere bada. Eta nik berso horiekin batera, albuan, alboko kuadernoan, idatzi nuen beste hau ez, eguneroko bizitza, ikatza bezalako labezo morroak isurtzen hasi zenean etengabe, Otis Redding Badiako portuan eseri zen aide plano jauzi kantatzeko bluesban, eta panpina amerikanoak lehertze zitzaizkien bienango umei eskutan boom bang, gure amak sabela errezuen napalmez gautako dirriñaren amenazua ezin burutuz. Eta bar. Zer da hemen? Ze aize dabiltza hemen? Ba, baita ere, garai hartako aiziak bata, bat diktadurak, soldadutzara joatea, behartzen gintuen bezalaxe, ba, galerazi egiten ziguten hainbat liburu, hainbat korronte, esate baterako, liburu, novela, antzerki errealistak, eta ni gogoratzen naiz oso ondo, ez hemen, baina oso hurbil, Arthur Millerren viajante baten heriotza ikuste egon itzala, eta alegia esan nahi dut antzerki errealista, eta ordun ua kaleazi egin zala. Eta egoera hortan ze literatura mota edo nabarmentzen zen, beti ere aiziak, eraginda, ba, vanguardiakoa, avantgarde literatura, dadaistak ziela, Oulipo, zala, edo nahi badezu, pixka bat errebajatuta, Beat Generationek, Beat delako beraunaldi horrek idazte zitun liburuak. Zergatik, oso garresa da, ne ustez, da, zensoreak bazekien Tristan Tzara irakurri edo, zesan, ni ba, Andre Breton edo Oulipoko, ba, Raymond Queneau irakurri, eta bazekien jendeak ez zuela ez zer ulertuko. Eta nire honek ez nuen ez ere ulertzen, baina nolabait identifikatu egiten izen avantgarde horrekin. Eta beraz, haize hori antzematen da, liburu honetan, antzematen da Poetien, eta antzematen da Henry Bengoan, eta orduan egin genituen, haize horrek, ze gertatu izango zen, ba, haize horiek egon beharrean, ez dakit, Bristolen, oantxe, iturralde ondan bezala, egon nobiz izan bagina bezala, legila diktaurei gabe, auskalo, ba, seguru asko, beste aize batek joko zuen, eta gure atian, eta gure buruan, eta segurazko beste bide batetik joan goina. Eta bukatzeko, baita ere, garaiak pixkat ikus ditzagun, oso berezila da, ze harremana dagoen diktaduraren eta avantgarden artean. Vanguardiak normalean beste lekutan, ba, Parisen da leku edo parkatu, garai urte jakin batzuetan eman zen abanguardiako movimentua, baina beste lekutan beti diktadura garaietan eman da. Hain zuzen ere beste lenguaiek, beste aukerarik, espresatzeko aukerarik etzeolako, eta beraz erabiltzen eskutan, eskura zegoen bakarra. Beste, eta bukatuko ez, bai bestela, Jose Mari Bristol edo, hartu barkoek aintzat. Ba, beste adarra, beste aizia zan, esan dut, zeararena, profetikoa. Arestik erabiltzezun, baina baita ere erabiltzezun, Beat Generation, Allen Ginsberg eta horiek erabiltzezuten. Egila da oso errebajatuta. Ikusten baldin bada garai hartako Ginsbergen Howl, horren ulua euskaraz itzuli dutenean. Horren edizioa pixka parregarria da. Zatik, ematen du alde batea dela, ba, ez dakit, ba, oso liburu txintxoa, oso liburu, dena dago pitin bat disimulatua zensura pasatzeko, ez? Baina liburu hori izugarria zen. Bueno, orduan, hori guk hartu genuen avantgarde, eta, bueno, eta haize, beste haize batzuk ere izango zian, tradizioko ere, ba, denak, eta, bueno, orduan,
poemak idatzi genituen, edo poit bezalako aldizkari bat, edo mohimetu bat, edo jarri beha, sortu genuen. Eta, takin Bristolei buruz hitzai nahi duan, oso zirakurri nahi duan, o... Basira beste aize batzuk, ez? Barkatu? Basira la beste aize batzuk, ez? Bai, bai, danak etorri. Jose Marik, lehenago esan dago, San Franciscotik etorrela kasik, bai, bai, eta beste bide batzutik, eta inglesa baekia, bai, bueno, orduan, Europako literatura. Bai, eta... kontua da, justo, atxak aipatu duen gaia oso interesgarria da, diktadura eta irauntza, ez? Orduan, ordutako eztabaida legok ez. Kontua da gu hasi ginela justu diktadura amaitu zanean. Eta egia da nik uste alde batetik ehan gendun diktadura garaian irikita zeuden iturrietatik hemen, baino asko eta asko kanpotik ehan gendun. Ordun ez dakit nola esan. Ematen du garai batean emango luke diktadura ona dala iraultza literariorako, baina bueno, hor oso gai eztabaidagarria da. Kontua da 40 urte pasa diela, hori da albiste txarra. albiste ona da hemen gaudela bizirik, ze gero aipaituko ditugu gure proiektu haietan eta bidean esate bateko lehena baitu geha izketan gilor bat juntzitzaigun, Olloki musikaria guaindala marreun hilda baitare, jende asko bidean gehatu da, albisteuna izango litzake gu hemen gaudela 40 urte geroago, eta zueke bai hemen literatur zalen, kultura zalen aurrean izketan, ez da? Nik beti esatet, ni idazle egin itzela, ez hitz egiteko nire buruari buruz, hortako idazten dut, hortako dauden nire liburuak eta nire gauzak, ez da baino. Garai haiek ilunak izan ziren, nire sentipena zen zerbait berria astea zihuala, ate asko, leio asko zabalduko ziela, eta orduan garai hura laburtuz, bueno, gazte ginen, dudai gabe, energia bat, ez gure kasuan bakarrik, giroan nabaritzezan jendeak gauza pila egin nahi zuen, nigu batzen nahi bakarrik, bueno, politika mailan ezkera sartuko, baina esan nahi dut, garai hartan zeon letra zopa partidu politikoekin, bueno, soziologia aldetik, jakin mingat, egarri bat zinerako, musikarako, literaturako, eta guk orduan, uin hori hartu gendun, ez da? Energia bat zeon, jakin min bat, eta ni goatzen naiz Bilboa etorri nintzenen, ni Tolosakoa naiz, ba, laburtuko banu garai hartako nire kasuan hitz batekin, ba, esango nuke esperantza, itxaropena, eta ekarri eta hemen garai hartako, bueno, testu asko garai hartakoak, garai hartan idatzitakoak argitaratu gabe dauzkat, baino hau esate bateako ipuntxo hau garai hartakoa da. Ailegatzen nintzen herrixka batera eta eskaria izaten zen adibidez 500 hitzekoa. Baina zoritxarrez maitasuna hitza ez zitzaidan geratzen. Orduan larritu egiten nintzen eta ezaxolarena eginez antzeko hitzak banatzen hasten nintzen han hemenka. Adiskidetasuna, goxotasuna, begirunea, eta jendeak besterik etzegoenez hitz horiek hartu eta horiekin etxi behar izaten zuen nahi eta nahi ez. Banekien maitasuna hitza bere alaxe ahortuko zitzaidala, eta uste nuen gehien eskatuko zidaten urrengo hitza askatasuna izango zela. Baina ez, askoz lehenago bukatu zitzaizkidan traizioa, gezurra, faltsukeria eta horrelako hitzak. Orduan Bilbora iritsi nintzen eta jendea hasi zitzaidan esaten itxaropena, itxaropena behar dugu, itxaropena. Hoi da, momentu hartan idatzi nun testu bat, Bilbo aliatu eta jendea zerbaiten esperoan zehon, ze ikustezun gauza asko aldatu
egingo zirela eta benetan aldatu egin ziren. Aldaketaren froga, behar bada kultura frantsesetik, ja kultura anglosasoi batetara, edo pasatu binela, haren indarra gero eta indartsua hua. Eta, bueno, zure kantuetan, eta zure, ez, bizibidean ere hori. Ni egiazki Bernardo ezagutu nuen, unibertsitatean banatu nituelako berak apailatutako edizio bat, Panpina Ustela zeitzan, eta orduan Guardia Zibilak pentsatu zuen literatura nahikoa bazela, eta hura sekuestratu zuen. Eta orduan ale batzuk sobratu zian, eta niri Bernardo ezagun batek eman zizkian saltzeko, eta deustun banatu nituen. Eta egun batez joan nintzen ohi bezala Antonia jatetxera deustun, Andoline Eguzkitzarekin, segurki. Naiz oroitzen, baina askotan baten nintzen berarekin, zanarekin lehen aipatu duzun. Eta Bernardoan zan, jasarrita, nik Jose bezala ezagutzen nuen, Jose Irazu bezala, eta esan nion, zu, badauzkat diru batzuk horre batu ditudanak unibertsitatean, da berak esan zen, lehena zara inok ez dite zer itzuli, eta jasarri hemen da, jarri ginean elkarrekin bazkaltzen, eta esan zidan, ze pensa usatzu, ze iruditu zaizu aldizkaria, eta esan nion, zigarriko polita, batez ere bi poema, hor dauden bi poema, Bernardo Atxagak firmatuak esan zidan, nien naiz, Bernardo Atxaga, eta ez da gila. Bai, egila da. Zene, eta nire burua bakizu. Enderatu egiten da, noizian behin, olako antzinako gauzekin. Sartu ingar edo, bero esateko, gutxitan esaten da, eta ez da hemen aileagako elkarri, ez da gizu, osintxa egin ez da, ez. Baita ere, gure bandan, eta beti nola literaturakin lotu izan den, ez, oso gutxitan egin aipatu da, ze garrantzia izan duen guretzat, taldian, Ruper Ordorika bezalako musikari bat, izugarri izan da, deno daukagu goguan, ba, ez dakit nola esan, poesia espainola ezagutzeko orduan, ze garrantzia izan duen Paco Ibañez, beste da, ja nork ezagutuko duen Luis Zernuda, ba, nik uste oso jende gutxik, eta gure kasuan ere, eta nire kasuan berezeki, ba, disko honekin, eta, ez, ba, izan da, ba, ikaragarrizko suertia, eta, bueno, imaginatu, ba, bi poemaiek, revista hartan zeudenak, esperlitzaizkio gustatu, ba, orduan egin ezan izango aurrera bidea ondiri, baina gustatu zitzaizkion, eta aurrera bidea izan zen, gero, handikan urte batzutera, ba, diskoa, ez, bueno, segi. Sarrik esaten du, bueno, berba izaten da, berasmatu, ez, berasmatu. Eta egiazki behar dala idazteko, ondo idazteko behar dala hizkuntza berasmatu, neurri batean, da nire ustez hor Etiopian da bada, horren sustrai bat, edo nik bederen ikutsi nuen hor bazala materiale bat neuk ontzeko moduko. Banintza zurgina, alako egurra behar nuen, neure puska egiteko, eta elastizidade hori zeugan hizkuntza bat behar nuen, nun bait, eta nire ustez hori gertatu zen, beste igabe, esan, nortela zea batian, geroztik, eta ni bezala uste dut, gero Bernardoren bitartez Jose Mari Iturralde ezagutu nuen, eta hor goraipatuko nuke bandaren indarra. Bernardok esaten zuenaren harira, zeren eta gauza ondisa da olako disko celebre bat egin, sasoi hartan esaten zenuenean Esparta Liliputigan bainatzen ditun kokodriloak kantuan, jendeak esaten zuen, mutiko honi, ze pasautxako buruan, ziaro esoterikoa zan, kontestu hartan. Baina nik banituen onduan, ua estimatzen zutenak, eta egiazki, eta nik uste dut poten ondorena etorri dala neure lagunek, eta neonek ere geure apurrean, egin dugulako aurrera norbere bidian, ez? Eta nik olaxe ikusten dut, ez dakite denek ere bai, bakoitza bere bidetik. Seguro baiz. Bai, ez, bueno, gauza pixka bat argitzearen eta Ruperrek egindako bidetik
Bueno, eta nu, zuk Jose Mari nola esagutu zen duen, nola esagutu zen duten alkar, zein izan zen bidea. Hemen, gero beste hiru bandakide falta dira, Manu Ertzilla falta da, Jose Basaren haindia, danok badaki guzer gaitik, eta Jon Juaristi, ez? Eta gero Poi Tropicalean ere agertu zen, bake dano, han baita ere, Poi, kide bezala, ez da. Bueno, ba, pixkana, ez da, kontatzen baduzue nola junzan, pixkanaka pixkana sortzen, ez? Jose Mari, nola ezautu? Nola ezautu nun atxaga? Bai. Bueno, ba, ni Tolosakoa naiz, be Asteasukoa, Tolosatik Asteasua amar bat kilometro, adin berekoa gea, bi hilabeteko diferentzia, eta, bueno, ni txekidatik, familiako giroatik, eta beti literaturan inguruan, nahi nun zerbait ikasi, eta horrela. Eta junitzen hemen etzion Euskal Unibertsitateak etzion ezer, da horren junitzen Unibertsitate Navarra delakoa Iruñara, horre linguistika eta literatura eta horrela ikastea. Et bakarra nintzen, ze garai hartan modan zeon ingenieritza, ekonomika, medikuntza, ni bakarra zientzietatik salto inun literatura mundua bakarra. Ordu nire lagun bat, ekonomika zeitea torri zan Bilboa, Antxon Soroa, gure laguna, eta aste bukaeratan etortzen ziren Tolosara. Eta ordun, netzako izan zen zora garria aurkikuntza hura, aurkitzen dut tipo bat, nire edadekua, literaturarekin txoratuta da ona ni bezala esan, jo, bueno, ba, bi geha, bi, inor gehiago etzan garai hartan, bi. Eta ordun, bueno, hasi ginen ja, elkartzen, ez dakize, bakize. Ordun, garai iluna egiten da, karrerak bukatu, unibertsia lanean, hasi, bueno, solda uzka etorri zen, bi urte alperrik galduak, eta bar, eta ordu ni hasi nintzen Ondarruko institutuan klaseak ematen eta horrela, eta ordunan genukan garai haiek ez ziren izugarriak, Franco handik biziri zeon, ikurriña jarri genduren institutuan izan zen, bueno, izugarrizko zea, Guardia Zibila, danak atxilotuta, kuartelillora, eta bar, bueno, ordun zeon, baino zerbait izan aldatzen, ze, gure zuzendaria zen Salamankako senyora bat, Rosa, nire ditzen nion Rosa Insensat. Bueno, orduan esan zin, Iturralde, tu que sabes basko y tal, tienes que sacar el título en el instituto, se necesita una persona con la titulación de basko y tal, tienes que ir a Bilbao, a una academia, te apuntas y sacas el título, y eta horrein izan Bilbao bat, urkixo alamedan edo, akademi bat zehon, eta bani joa sartzea, eta zeinekin egingo topo, eta atxagakin handik hiru lau urte alkar ikusi gabe solda euskazalata, zeitek hemen. Eta nik, bueno, ba, etorri naiz, matrikulatzea, euskera titulua berdet, eta zate dit, ni naiz irakasle. Orduan, hola, hasi ginen, eta, bueno, titulara zioaren eta horrek etzaukan batek garrantzik hasi ginen zea, ez idazten zeirakurrik, eta hola, hasi ginen jamen Bilbon, ba, hola, hola, zitzan hemengo atxagakin ere harremana, hola, izan zen. Bai. Bueno, nola da, ezagize novelatan azaltzen da, ilobi bat eta ilobi hortan jartzen du hemen datza, beti igesian zibilena eta hemen dikan ere igese egingo zukena. Eta, ba, ni orduan, ba, hori, egia da, ba, beti, ba, ekonomia ikasi nuen, da, geho, bueno, enekien, gezura litzateke esatia eta rokerik, ez erreneki nik ekonomia, ez dekan, nik ekonomia garai guztietan, bai, alegintzen izen urterik urte ibiltzia, baina erabiltzen nuen eden bora, ba, liburuk irakurtzen, orduan. Egia esan, enun asko ikasi. Eta gero, IES egin nuen bankutik, eta torri nintzen Bilbora, eta, bueno, bakizu, ez da, agian zilegi esatia balako kontu txikik eta txekuak, eta hola, barkatuko jazue esatea. Hoi guatzen ez, setien gozaiak beti esaten zuela, beste, guain gokun, zeun modaren kontra esaten zuen, barkatu jazue konfiantzan hitz egitea. Bueno, ba, nik ere esatzen barka jazue konfiantzan hitz egitea, ni etorren izan Bilbora garai hortan, ba, bankutik ez, dioten ez da, etxean esateko ausardiari gabe, eta ordu nik esan nuen hemengo sukursalera aldatu nindutela. Eta ordu hemen lan bilazi, da horkitu nuen lana, hortxe, ba, posta etxearen
parean edo dagoen akademia batean da horra sinitzen, ez da. Bueno, honen hazi izan zen, ba, geho hiriko alkati hemen daukagunezkio, ba, esan imerko dut. Ba, ederrena izan zen, niretzako eta nebizitzen, erain behar badak gehien alenora ipatu dut hemen jaiotakoan aizela, izan zen, bigarren txanda hortan, ez ikasle bezala, beti, ba, azterketa gora, azterketa bera, bezik eta geho, ezuke persona arrunt bezala, hiri honetan bizitzen jartzea. Ze, niretzako, esan behar dut, aize txar guzti, zazpi baino gehiago izango ziren, segurasko aize txarrak, aize haiek, aietatik babesteko herrian segitzia eta herri inguruan, esango nuke, zeu asko ez dago hemen Gipuzik, Gipuzkoan segitzea oso oso kaltegarria zen. Ze, asko zaze leku tradizionalagoa zen, asko zaze ere leku, esango nuke, monokromatikoa zen Gipuzkoa. Nerezako ona etorri eta hemen bapatean hainbeste jende eta hain desberdinak eta barta. Nik esango dut, ba, geho esango dut, bueno, guaintz esango dut, ez da bakarrik, bueno, irila be osotasunean. Niretzako irila zen, ba, zeu asko alderdi hau, beti esaten dut, Arriaga, Berdez liburu den da, Antonia, Deustun, hemen... Kantabriko hemen, eta gero hemen dikan Portugaletera, oso Anturtzera dijoan trena, zera, geho lanean hasi nintzen, baita Euskako lasek ematen. Bueno, kontua da, hori zala nire irila, eta hiri honek, hori dana baino gehiago, oza, jende desberdina, aberatzago alde askotatik, museoak, hori baino gehiago niretzako eta beti auki du, eta beti izango du, Bilbok dauka mitoa. Bilboren mitoa zoragarria da. Esan dizuke, Bilboren historia, gerra urretikan, batez ere gerran, eta gero, da mito zoragarri bat, oso neustetan, oso hiri gutxik euki dezakete, olako dominarik bere, esango nuke, bere unibersoan, ez? Ze, ez da nik esan dako goza bakarri, esan dizuke, Juan Ramón Jiménezek ere bere albunean da, hemengo gerrako argazkik eta jartze zituen, eta beti jartze zuen, ke belleza, beti jartze zuen, baina, no, belleza noski, etzan ingurua bakarri izan, ba, gudariak ez dakiz zer, hartxandakoa, eta, bueno, eta gero ba, alde ezkerreko indar, industri indar hori, eta ba, eta horko borrokak, eta horko lehiak, eta, ba, orduan, niretzako, Bilbok zuen indar hori, ez dakiz ze transfigurazio, baina niretzako, izan zen literaturan sartzeko, eta literaturan segitzeko, bankutik bezala, handikan igez, geho, institutuan hasi nintzen, handikan ere igez, lekuzetekan igez, azkenean. Ba, indar horrekin, nik uste, irilek eman ziala nahi, indarra idazteko, eta, bueno, potx bezala, eta beste proiektu askotan sartzeko. Ez dakit, Josemari zure kasua dan, o Ruper zure kasua dan, ze agian, zuen lehendikan ere, bueno, Tobosa, beste, ez da ni bezala berri koskor batetik anetor, ez dakit. Geografia sentimental bat baino gehiago orduan, ez? Geografia sentimentala baino asko indartxuagoa, ez? Geografia esta, sentimentala esaten da, baina geografia sentimentala uki dezake, zer esango izunik, ba, Burgosko herri bat, egzatik, agian hor lagunun bat izan dezu, baina hemen beste kontu bat da, hau da, hemen da, hemen daukazu historia bat, eta zuk historia hori zure ganatu egiten dezu. Ne ustez, momentuik Euskal Herriak pasaduen momentuik larrien arriskuzuena, eta zorionez ondo bideratu zena izan da, gerrako erabakia. Imagina dezagun, gerran beste alde batera jo izana, gertazitiken bezala, kristau ideologia batik eta da. Ba, momentu hori izan zen, erabaki horra izan da, hiri honetan eta beraz Euskal Herri osorako, ez? Ez dago hemen Donostiarrik, noski, eta orduan, Iruñakorik edo Gasteizkorik, eta orduan esan dezakegu zalantzari gabe bandesan ezin dutela jarri horrelako pastelik. Ruper? Zuk nahi bodo zuen, Ruper? Igual, bai, bai, izan zegoa? Erdo jarena, nahi dut, bai, baina.
Igual, Jose Mari, urna ahí. Bernardo. Nahi dut irakurri? Así era. Bai, bueno. Dikitzu, así era bakarrik, eh? Ez, geonik hemen dauzkate poema, Bilbori eskenitako poemak, eta hemen gozubi hau, eta hau, ez? Bueno, egan, aseginena da bere maitasunak errepasatzeko, hiriko kalatxurileak arratxero biltzen dira estazio horrean hori. Baina, Ruperen kanta izan zen, erdoiaren tristeziarekin batera. Ziutate honen soinekua, udazkenetan lanbroa da. Eta bere sabaia laino baso bat, nun bizi den ilargilaren bada espadako agonia. Eta kalatxorien abi eskalen sakerak, eta sukalde proletarioan argi urdinxikak, murrail erraldoiaren begi gauero. Zubi zaharrenetatik, ibaiari so berri paper saltzailea, hitz ez ezagunen iztegi bati bezala. Bus txofer bazuk, boze horari ilaz mintzatzen, apatridak bailiden trenak, memoria karrilien fatalitatean galduz, denboraren oial xinglea, arratxeskoa soilik, arrabita, tal, bueno, etc. Ni berriz Bilbotarren semia eta iloba naiz, da. Neurri batian, liburu horren bitartez ezagutu neben, beste ahotsu egin. Erdoiaren tristeziarekin batera ziutate honen soinekua udazkenetan lanbrua da eta bere sabaia laino baso bat nun bizi den ilargiaren bada ezpadako agonia. Eta kalatxorien abi eskalen sakelak eta sukalde proletarioen argi urdinskak eta murraiera doiaen begi gauero zubitzarrenetati ibaiari soberri paper saltzailia itzez ezagunen iztegi bati bezala. Mari, ia, Bilbo, lehenago zan duzu itxaropena, baina Bilbo zuretzako. Ia, mitoarekin jarraituz. Bai, bueno, alde batetik zehon oso ondo, kanta honetan oso ondo deskribatzen da. Zertzan Bilbo alde bat zeukan iluna, prostitutak, alde garbitzaileak, giro ilun hori, asko betu da gauza Bilbon, ez? Esan nahi dute berroi urte hortan, ezin da antzeman zertzan garaiura, ez? Ni goatzen naiz, ba, biltzen ginenen alde zarrian, eta askotan beti zegoen zerbait, istiluk zeuden, edo tiroketak, edo kontainerrak erretzen, batetzen aliatzen gara izbilerara ezintzulako pasabarrika da, ez dakize, gero danazan iluna, zea, grisa, industriala, itxia, bueno, bazeukan bere poetikoki, bazeukan bere erakargarritasuna, eta holako poema zoragarriak egiteko ikusten da balio izan zula, ez? Baino asko aldatu da zorionez esango nukenik, ez? Orain ere posible da, orain poetak badaude hemen, poesia beti egin da eta beti egingo da, garaiak aldatu diela, ez? Zertzanetzako
Bilbo, ba, hoi esan delena, hau, esan eozer gertatu ziteken lekua, ez da? Lehenau pixkat esan detoi, ba, ze energia zeon, ze ilusioa, eta, bueno, ba, gazte ginen, eta gauza egiteko gogoa, eta hori izan, ez, garai hori. Bai, bai, ze, pixka bat gogoratzen badugu eskaria, eta eskura ekartzen badugu Etiopiaren ale hori, nik beti nago pixka bat harrituta ze materia xumeak erabiltzen ziren, Etiopia hori dago makinaz jota, eta ze kontraste handiagoan horrek sortzen duen lerketa kreatiboarekin, ez? Ozea, pixka bat, ez bakarrik Etiopiak berak, bezik eta aldizkariak, ez? Badirudi aldizkariak... Bueno, alteken eukan, eh? Ozen zuka, izetxar horiek hor ziren, eta nahi badezu hori zure mailan idazteko orduan, o, kanta bat asmatzeko orduan, novela bat asmatzeko orduan, aize horiek ezien onuragarriak, nik uste dute, nola esan, ikasbidia luzea izan zala horregatik batez ere. Baina, bestalde, garai horiek zeukaten, esango nuke, desertuak, oianaren aldian daukan abantaila. Desertuan zer nahi ikusten da, zer nahi nabarmentzen da. Eta oianean bezer, ez da zer nabarmentzen. Eta guazan desertu bat, eta pospolio bat piztezen duen, eta jende guztiak ikuste zuen. Eta gero gure kasuan berriro diot, hain zuzen ere oso talde orekatua ginen, eh? Zan izoke nork bere nortasuna zuen, eta orekatua ginen, eta orduan ba, hori, ba, zuk hasieran aipatu duzun, oire oso garaiko kontua zen, happening ura egin genuen, right. Eta ba, batean happening ura egitea zen eskandalo bat, gaur egiten zu happening ura, eta, bueno, zure seme alabak esan gulukete ez nazazu lortxatu baita, eh? Orduan, esan nahi bet, garai hartan, hori da, pospoio bat piztu, hori, zein nolatea itzani, Jose Mari, bende batzen, batzen itzala, frak batekin, eta Atletiken kamiseta bat barrutik nera mala, ez? Eta, bueno, izan eskandalu ikaragarria, eta zegitin nola, eta izan goatzeiz? Ez, ez, ez. Goatzen hau, barrura sartzeko atian norbi jartzezala eta galdetu behar zizaiola, enamoratuta zeon ala ez. Orduan, enamoratuta baldin bat zeon, etzan sartzen. Ba, gero gazen ez, guke, hau, kokatuko dut, gara jantze, hau, ba, honek ere badu bere, azpian badu bere arrazoi, ez? Eta guatzea aiz, ba, ez da genuen, jakina, entzulegoa, nola bait zan arrotza. Zan egut, aurrez egon ziren bilera, ze haiek, ez da egit, poetak, eta tortzen ziren Barcelonatik, Madriletikan, Sibilatikan, eta bo, matezun, guazala, de top. Eta hor duen, ba, guk horri margen duen, nola bait, oza, etxorak egiten ibili, bezik, eta alzan zuzenena jo. Eta hor duen, esan gendu, bueno, eta bain, entzungo dezue, zertan dan euskal poesia, berrila, eta hola. Eta bazan metodo bat euskere ikastekoa, eta bazan, ama, atea, eta esan duzu bestea, girek izazu ba, eta ezak izan, eta hor duen hartu gendun euskere ikasteko metodo hori, eta denok egiten duen. Ama, atea, eta esaten zuen uste derzila. Orduan dero esaten zuen, ama, atea, irek izaztu ba, eta hori zen euskal poesia berriaren eredu. Bueno, honekin zer da, ba, gu oso garbi genauka, nik uste hoi oso garbia da, hor beti dago leia bat, ez? Gu hona etorri ginen ean, euskaraz hasi ginen ean, alde batetik genaukan atzian ezerrez, zain zuke euskarazko da zirkustantzien gatikan ez zakoan indarrik, eta geho zeon nolabait erdaraz idazte zutenen mundua, gu arbuiatzen gintuena, batzuk ozenki eta beste batzuk isilka, baina pixka bat goiti behera begiratzen zutena, bak izo beti ginda euskalduna, nekazareia, eta gize. Ba, eta nik uste dut gu pensatu gendula, bueno, ba, nola da, Bilbokoa kanta hori, ze uste hori, gu Bilbokoa, txiko, eta orduan pensatu, ba, orduan egin gendun oso erasokor izan ginen, eta ingen ditu nolako japeninak, eta gero, hori da, jantri bengoak, eta bar, eta pixkaten genuen, ba, gure ba, Bilbo ez dut nago konkistatu, baina, bueno, hemen jarri genuen guk alako lege bat, ez? Egia da, ze goratzen eta fari hartara, gazteleraz idazte hemen jentea,
urbiltzen zala, ez da, zala bakarrik, bueno, segizioa egiten zuela, ez da, eurek, ez ziren, momentu hartan ez ziren protagonistak. Ez? Aldizkariak bazuela indar bat, eta haren inguruan etorri ziren beste, Rosku Bastarrak adibidez. Ez? Eta, zera, Iñaki Ezkerrak ere argitaratu zuen poten. Ez? Señor perfecto, a veces. Bueno, baina Agirre kantariaz deskubritu, no? Bai, baita ere. Bueno, esate batera, boire egia da. Bai, bai, bai. Baita ere, batzutan asmatu genuen, Agirre kantariaz, bai. Bengo erdaraz idazizun poema, poeta oso ona. Eta hori ere urbildu zitzaigun da, eta... Gerorare bai, mantendu. Eh? Gerorare bai, mantendu dugula. Bai, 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 beti izan da. Txemalarrearen bitartez da. Poeta izugarri ona. Izugarri ona, Agirre kantariaz. Izugarri ona. Barkagarri dia. Bai. Bueno, esan gure dut, momentu hortan, ja, euskal poetek hartu zutela aurria, ez? Ez dala, esan, berako begirada hori desagertu zala, gure artian, ez da? Bueno, oro har. Oro har. Nik baut uste denborarekin atzera etorri garela lehenagoko lekuetara. Erdaldun, jende askok ez du inungo beharrik sentitzen euskaraz egiten dena jarraitzeko, naiz euskaldunak izan eskolatik, eta nire susmoa da horretara itzuli garela. Sasoi batean Gasteizen bai, atxematen dut hori, eta ezakit, gehiago egiten da berba, baina norbere aritik. Konsumitzaile bezala ibiltzen zaite asko aldatu dala kontu. Euskaldun jendiak ere bai, ez du bere burua behartuta ikusten, euskeraz egiten dana hori, irakurtzen, entzuten, da aldaketa onditxo bat dator hortan, baina nik uste dut, sasoi hartan gailendu zinetela, hemen kanpoan nintzen, ni, horretik esaten dut, baina lehen Bilbo esaten zen hon oro har, da hainbat toki konkretu, oroitzen naiz irakurri duzu Bernardo Berandu dabiltza, eguneko bizitza, goguan daukat nik kantatzen dudan bersioa, eman zen idala, Arenaleko zubian, eguerdi batez, topatu zinudan, eta poltsikoan. Hau, beti prest. Hau zuretzen, ez, askotan ibiltzen ginen orduan, kantua zertzen da, poesia zertzen da. Claro. Beti esaten genuen, hautsi dan foran zeudela poema kantatuak, kantuak eta bertsuak. Olako, oraintxu arte erabiltzen dut ni goguan hori zen, eta daueneko idatzita dauenak musikariari bidia zabaldu egiten dio, baina baita ere itxi, bideratu egiten du. Joera, esan nahi duzu, esan, paperetik atera hori. Eta askotan hori metrikoki eta musika lenguaietik ba, aldendu egiten zaitu. Eta toki oso berezitara lehatzen horra. Eta kantuak berriz, kantuak izaten ditu, kantu hutsak izaten ditu, maite ditu, maite du poesia, bai, batzuetan. Eta, baina baitu bere arauak. Eta hortaz askotan jarduten ginen, hemen bildu eta gero batzuetan gehatzen nintzen lotan Bernardoen etxian, hemen someran edo. Eta ni lehen gogoratu didan bezala loka askarreko naiz, lo gutxi egiten du. Handeuten ginen ez dakit ze hor duk arte, institutora abiatzen zinean arte, batzuetan, gau dana eta eta horre egin genuen, oroitzen naiz, ja, aburu horrekin, izan zen, nola da, esploradorearena, esploradoren ekatu batek, eta baita ere, Sagarrondoarena. Hoi etxek daueneko forma batia txikiak, eta gero badaude zenbait bertso celebre eta bertso berriak lehenagoko moldetan. Ingurutxo baten doinua, berrasmatu nuen hori Naparroko doinu bat, eta gero berriz, beste danak intzenak, alatxoriena, horri danak, nire ustez abiatzen dira zeure testotatik. Eta uste dut, esan ditekela, Jose Mari hemen dago, eta nik baino askoaz ere iritzi kritiko horrekatu hau egiko dut, baina nire ustez Etiopia ezote dan
orduko lilia, ez da? Orduko lilia hautatua. Egin genituen gauzetarik, eh? Aik eta gero hortik atea zan jatu dular Jose Marik egin zuena, eta badakit nie bekatu dala askorena bezala, ba, maite jugun gauzak lotzen ditugula sasoi batekin, eta esan nahi dut ez dudala hau esaten irizpide kritiko batekin baizik, eta neure esperientziatik, nola izuen gordelekutan barrena Josebarena hemen Bilboko saria irabazi zuenean, errebelazio bat izan zen, ez? Eta hau, esaten dut orain zen, da, sasoi hartan, naiz kantatu nuen Alberto Cairoren bizita eta abar, nik neure barruan uste nuen sarri gehitxu hau ezote zen prosista, zorro, bakizut, daukan alaitasun hori berbakin da, abar, ez da. Eta ez poeta, eta orain ez dut uste. Uste denborarekin bere testu batzuk gehatu diala ondo jarrita. Eta, bueno, uste dute toki baten bila genbiltzala, Etiopia, Dudular, danok leku baten bila, izuen gordelekutan barrena, gero, bueno, preso eruan zuten, Joseba, eta nik, bueno, alden du ginean danok pixkat, ez, baina neure Bilbo zan leku hura, zan Oaba hura, zan Dudular hura, guretzako, garai hartan, ni, hola ikusten dut nik. Bai, bai, hor dago kritiko literarioa, behak esango izu egila dan, ala ez. Adiskide batek, komentatu zian behin, ez, ba, garai hartan, ba, sarrik ezagutzola, begira, hemen agertu da liburu bat Etiopia eta saldu behar dugu. Tardun, jarri zala Etiopia saltzenan Deustuko Unibertsitateko geletan da, desaten zian pentsa, ez, guk Etiopia ulertu ez batzutan, da begira, zertan amaitu da den potxek. Ez, gaur egun, pasatu dira 40 urte, tartian lan handia dago, lan handia eginda. Ez? Eta behar bada, garai hartan, guk geuk ere nik garbi dekat, nik esnekiala zer etorren potxen gandik, eta zer zen potx, ez? Gupez. Nik uste du, Henry Bengoa, urrengo pauso horretik, guk jarraitu genuen ari hortatik gu giruro geixen bat, bestikin harremanetan beti, baina ustute Henryren nabe gauza handixe izan zala. Bai, hori lehenago aipatu duztazu, azken batetan, hirurok zagozie, beste hirurak, bueno, marrazoi desberdinagaitik, ez dira etorri, eta azken batetan zuek bai mantendu duzuela zeuen arteko adiskidetasuna, eta behar bada Herri Bengoa izan zala zuek batzeko eta zuen arteko konfiantza indartzeko beste proiektu bat, ez da. Ruperre komentatzen zidan, ba hori lehenagoko Esparta Liliput inok ez zuela ulertzen, baina Herri Bengoarekin nabaritu zendula gizartea hurbildu zala zuen gana, ez. Bai, nik lehenago atxaldeko saioan esan dut, hasierako garaiaitan pot eta ez ditzen gehiagik konturatu zea izan gertatzen, oze gertatuko zen, ez, baina gero hasi ginenen ia hiru urte eta piko ibili ginen Euskal Herri oso errekorritzen hirurok bi musikari gehiagorekin, Henry Bengoa inventario egiten, orduan nik konturatu nintzen lehenengo aldiz Euskal Herrian zerbait izala egiten ezberdina, inoiz egin gabe ordu arte, jendea inguratzen zen erruz, baina ez, bakarrik zaleak edo ez ateratzen ziren harrituta ze hor zeon musika, poesia, ipuinak, ikuskizun bat, espektakulu bat zeon hor eta hori bai ordun sentitu nula zerbait berria egiten ari zala hemen modernitatearekin zuzenean lotuta, ez? Ordun bai egin nuen sentipen hori. Ez dakizuk hori sentitu zen duen edo. Lenguarekin gaditu nahi zan, noiz arte eta geho jarraitu nola eta bar. Geho noski da, azkenian da gero aiziak edo ez aiziak, hor bere bidea hartzen du. Nik uste eta zieran funtsezkoa dela babesa eukitzea eta hoi literatura talde milaka egon dia historian, da batez ere da Balkarren Amparuan. Lan egiteko, ez dut asko personalizatu nahi, baina nik
behin baino gehiagotan kontatu du, da uste oso esanguratsua dala, ni gaurreneko ipuia idatzen nuenean, lagun bati pasa nion ez hemen, han bizi bizan herrian daula, eta pasazan hilabetia, batzuk jakingo dute pasadizo hau, bene-benetakoa dana, eta pasazan hilabetia, eta etzian ezer esaten, da nik alako batean, ba, galdetu nion, segulein barazan gauza, eta orduan galdetu nion, eta esan zian, bueno, ez dakit, ezin ezer garbirik esan, hola pasazan beste hilabetia, eta behetxian gertatu nizan, eta sukaldian antxe, olillo erabilia eta zarra zikina eusteko, ozera, ontzilan, haren azpilan, euskarri bezala, zeon, laudo blatan, nire ipuia, ez? Bueno, esan izu, que, gau, olako interlokutorek eno zazalla da, irazde inurtia. Orduan, ze gertatu zen hemen, babesa, babes ikaragarri, ja? Eta nik uste dut, elkarri eman geniola babesa, eta hortan zintzuak izan ginela, eta denok ezagutzen genituela elkarren lanak, eta, bueno, sarren handia, banit artikulu bat irakurren un behar, eta zaren, jo, ba, desberdina da, ez da, honek beste zerbait dauka, eta orduan hitz egin Ruperrekin, da, gero etorri izan, eta gero kertatu da egila, egila, hor idazle bat zion, ez? Baina amparori gabe eta babesi gabe eta oso zaila da, eta behar dezu, ba, bueno, hori Biblian dago, ez, hori da, talentua, erori behar du bere lur gozuan, o lur gizenean, bestela ez da ernetzen, ez da, bueno, hori pixka pasazan, nik uste taldiak batez ere, eta gero, jo, hainbeste gora berata, ez da, gire, nik izateko idazle profesionala, esan edo beste lanik egiten ez duen idazle bihurtu nintzen, horrek eragin handia dauka bizitza, hori beste izeba da, ez, eta hilabetero, berritzen dana, urrezia zuen, eta zego, ogibidea da, eta zuen pentsatu behar duzu ezer dan ogibide bezala, eta lehizatea, ez da xamurra, orduan horrek aldaketak egartzen ditu, eta baina bigarren parte bada, ez hori da, pospot. Ogibidea euskaraz idatzita, eh? Ogibidea euskaraz idatzita, ez gazteleraz. Hombre, herria pixkan lagunduzun, eh? Bazeon eskaera bat, eta horrela, eta... Baina Ruperrek esan duen are hor, itzerdik esan du, eta baina hor beti bezala, ez muitu iten da, ez dana, ez da, ezin dezu egin bizitzan ezer pareta bezala, ez? Eitzen zu, baina segitun desegiten da, eta, bueno, ematezun, guain erresiago ibili beharko lukeela, idazleak, artistak, euskeraren, zera, ba, bueno, osa daude ez ezkuak bezala, bai, aukera gehiago daude, baina, bueno, jende asko larrituta dago egoerarekin, eta batez ere, bizi behar horren, fin, kezkarekin, ez? Hai. Bueno, Henryrena bueltatuz, ikesan duke eginkizuna bera, emanaldia bera nola zan, errebelazio bat iretzako eta nietzako, ikuste, entzulego erreal bat bazala ikuste. Nik goguan daukat, nola Donostian, antzuki txiki batean egin genuen, bueno, bakizu, araudia norkitzein noiz eta hori dana, eta ni behian nengoen apuntatzen da, entzuten nuen testo eta esaten nuen, jota, uste dut honekin, bialduko bai justela, aizi hartzea, ez baitzan, bueno, batzuen zailtasun bat hemen daan, eta nire harridurarako ikusi nuen, 10 urtetako euskal eskolak, ikastolak, eta mutiko, euskaldunak, neure mutiko denboretan, 15 urteekin da 16 urteekin danok erdeaz gamiltzan. Naiz aita eta amak edo jende nagusiak danak euskeaz elkarri, gu ordurako ja erdaldundua ginen eskolan da. Nietzako erre, izan zen, benetan hori egin da gero pentsatu nuen oker nengoen da, zeo zer egiten ari gara ondo. Eta nik badut uste, hola zen, izugarrizko, bazen publiko bat, ordurako, hau da, jendeak orain entzuten duzunean teleberrin soilik edo zuk erabiltzen zenituen berbak Etiopian errebelazioa dezala irakurtzen zena, zer da soilik? Edo, hainbat, enfin, barkatu anedota, zera, baina egiazki zabaldu egin dira, eta nik uste dut,
bueno, errebelazio bat izan zela hori ere, bai, hau da, zuk esan duzunaren hildotik, alde ere, bazen giro bat, bazen jende asko, berbizkunde baten bila, ez? Eta onartu intzuten, kostata danaren, Esparta Liliputiga mainatzen ditun kokodriloak. Nik uste badirela, abistakit, eh? Gauz asko dago zepotien, baina batetik idazle izateko gogoa eta kontzientzia hori nik uste garbia agertu zela. Euskeraz izatekoa, hori bere bai, aurreko baten, zuzeuk Bernardo, hemen txe komentatzen zen duen, ez? Michelenak nola idatzen zion Juanito San Martini, Juanito, da horrek egin zizula, ez, mina. Da irugarren anik uste, azpimarratu behar dala, humorea, ez da? Hemen barrik itxitxu egin dugu, eta tokia ere pixka baserioa da, ez? Baina humorea eta ironia potin barruan uste oso oso garrantzizko izan dela, ez? Bai, izan zen guretzat, ba, lehen da biziko gauzetako bat, ez garai lehen hau aipatu ditut, garai ilunaiek eta zea orduan, nigoatzen itzen, Arestiren esaldiarekin aitaren etxea defendituko dut, eta orduan nik esaten, bai, hoi ja ondo dago, ondo egongo da, oen guazen lehiuak zabaltzea, ez? Orduan pixkat aire freskoa, ironia erabiltzen gendun asko, umoreare bai, eta hoi aldizkaria itan, zei ale atera ziren, eta bi oiru horri hor zeuden anuntzioak ero iragarpenak, eta beti umorea, ironia, beti mantendu dugu, zentzu ludiko jolaskor bat, ez? Eta hemen garai hartako zea bat, hau da, testu hau pixkat ikusteko umorea, eta testu hau esan behar dizuet bitxia dala benetan, ze, bon, esango izuet, zergatik, erne hon, ze, poema honek badauka bere historia euskeraz idatzi zan, gero galdu intzan, norbaitek itzuli zuen inglesera, galdu intzan, eta eskerrak gukin Joanes Urkixo hemen dago eseritan unbait, oire gure garaian poten kolaboratu zuen, John Cortazarrek bezala, eta Joanes Urkixok oso ondo daki Danimarkako hizkuntza, daniera. Orduan poema hau, labur-labur errezitatukoet, erne hon, erdi ez ezue ulertuko, danesera, zeu danieraz daolako. Orduan, bueno, kontatuko izuet horren historia, eta bukatzen detenen, ba, txalo egin lasai-lasai. Problema da ez dezula jakingo, noiz bukatueten, ze daniera hemen oso jende gutxi daki, ordunik esangoet, eskarrik asko. Ordunik eskarrik asko esaten detenen, zuek txalo egin lasai. Bai. Ordun poema hau atxagak idatzi zuen, eta ez dago kaleratuta, bueno, galdu intzan, interneten uste daola. Poema hau hiru idazleon arten dago idatzita, atxagak, Joseba Sarrione Handiak eta nik. Deitzen da, pin pon. Erne hon, ze dago, danieraz, daneseraz dago. Pin pon, pin pon, pin pon, pin pon, pin pon, pin pon. Hori da, atxagak idatzizun poema garai hartan, umoretsua. Nik izatez, poema audiovisuala dela ikusentzunezkoa. Baina, orduan, Joseba Sarrionen diatorri zan. Eta poema hau ezin da hobetu. Orduan, behak zein zun. Ba, beste berzio bat, luzatu intzun, jarraipena eman zion. Eta orduan, Joseba Sarrionaren poema pinpon deitzen da, eta horrela da. Nire danesera ez da oso ona, baina, bueno, pin pon, pin pon, pin pon, pin pon, pin pon, pin pon, klok, klok, klok. Orduan, ni etorri nintzen, eta, naro, poema hori, Sarrionen diaren poema hori ezin da hobetu. Orduan, nik inun beste berzio bat, luzatu inun, jarraipen eman ion, eta nire poemare deitzen da, pin pon. Pin pon, pin pon, pin pon, pin pon,
Pin, pon, clo, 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 krask. Eskerrik asko. Bueno, bentsat, humorea bazegoen, bai. Bukatzeko, Ruperrek fasfatu, ne? Eta ondoren, etorriko da Jose Mari Iturralde, eta jarraituko du fasfatu nonekin, eta maitzen danean, etorriko da berriro Jose Mari Iturralde, eta orduen zeuen txanda izango da, eta norbaite galdera bat egin nahi badu, ba, Jose Mari Iturralde prezio da erantzuteko. Fatu mene lagunek, fadoa zein tristea den diote. Moito obrigado entzuten da bazter batetik, errogeta ama irurteko izonak lan ezan. Badu giratzeko dokumenta, da edo zein lan hartuko luke, premia larian. Behar bada dagoeneako bota du burua dio. Maite hauna bota ditu kutsarea zpata. Faloa esan nahiko duzu, nik ere maite hau du betiko leioa, eta bildu zaio dola urarekin. Arrazoina daukan, mentura zalien txasoia amaitu den. Eta atzo bezala esnezko ibaia, obsesiboki beketalen azpietatik. Lurrak orainera infinitoak dituna oloinati bientzat, abainan undira eroeak. Imagina ezinadun beste lopea girre bat, gauxo morroen kisa akatzen gaitun. Gure azken orduak lore simel duenen palagua. Asfixia zikinak itzen dinagu klubitxeta. Kongeladore meidin germanio retan. Da kongeladore meidin germanio retan. Kongeladore meidin germanio retan. Bueno, berroi urte pasadiela eta lagun batzukin komentatzen anen eta hemen, ez edo, bueno, ba, distantziak banatu zaitue, ideologiak banatu zaitue, gauza onak pasadira, gauza txarrak pasadira, oneako izan da, txarreako izan da, batzuk hilin dira, ipatu dugunez, bizitza aurrera dihoa, eta testutxo bat oneako izan da, neo txarreako izan da neako, ba, historiotxo bat, herri hartan aspaldi izurrite izugarri bat izan zen.
etxekoa bereak eta aziendak hil egin ziren etxalde guztietan. Gizon bati bakarrik geratu zitzaion bizirik behor bat. Jendeak zioen, gizon horrek ze suerte ona izan duen. Ta gizonak erantzun zien berehala, sorte ona, sorte txarra, nork daki. Egun batean behorrak baserriko hesia saltatu zuen eta korrika alde egin zuen handik. Auzokoek esan zioten baserritar zar horri, jo, orain jada ez daukazu behorrik ereite garaian lagunduko dizunik. Bai suerte txarra daukazuna. Suerte txarra, suerte ona, erantzun zuen baserritarrak, nork daki. Urrengo astean behorra itzuli egin zen baserrira bi zaldi ederrez, bi garaino galantez lagunduta. Orain hiru animalia hoiekin aberatsa zara, esan zioten baserritarrei segituan auzokoek. Bai suerte ona daukazuna. Suerte ona, suerte txarra, erantzun zuen baserritarrak, nork daki. Handi gutxira, baserritarraren seme bakarra hasi zen zaldi haietako bat ezin aian. Baina honek lurrera bota zuen eta zango bat puskatu zion. Ha, orain jada ez daukazu inor soroetan lagunduko dizunik, esan zioten segituan auzokoek. Bai suerte txarra. Suerte txarra, suerte ona, erantzun zuen baserritarrak, nork daki. Urrengoan, enperadorearen soldaduak pasatu ziren leku hartatik, eta zonalde osoan familia guztietako seme zaharrenak hartu eta eraman egin zituzten gerran borrokatzeko. Baina baserritar zaharren seme bakarra ez zuten eraman, zangoa apurtuta zeukalako, etxean utzi zuten. Zure semea da probintzia osoaren eraman ez duten oineko bakarra. Familia guztietan seme bak eraman dute, esan zioten auzokoek baserritar zaharrari. Bai suerte ona daukazuna. Ta orduan ere baserritar zarrak erantzun zien. Suerte ona, suerte txarra, nork daki. Handik astebetera gizonura eskaileratatik bera erori zen da bizankoak eta aldaka puskatu zituen. Jendea segituan hasi zitzaion. Bai suerte txarra izan duzuna gizona. Orain jada ezin izango duzu mugitu. Eta orduan ere gizonak erantzun zien. Suerte ona, suerte txarra, nork daki. Nere aldetik, poema honetan, fasfatun honetan, badaude bi lerro, eta hau diote, eta atzo bezala, esnezko ibaiak, obsesiboki vegetalen azpietatik. Bi lerro horiek, oinarria dute, Barandiarani, aita Barandiarani, irakurri nion zerbaitetan. Alako oiturak eta alako garaibateko Euskal Herriko usteak eta orduan nunbait uste horietako bada ba, hori esnezko ibaiak daudela lorazpegiek. Ni pentsatu nuen, ba, hau noski tradizioa da eta badakizue baita ere, ba, esateko Mahometarraren paradisuan ba, esnezko ibaiak daudela eta pentsatu nuen agian alako jartzun herri, ahozko tradizioaren jartzun bat, zala, esan behar dut eta hartu nuelako gainera alako seinale ontzat, ba duela hamar urte errezilen, aian, eta Asteaso artean hor dago Ernillo, eta Ernillo mendi hortan azaldu zen esnezko ibai bat. Esnezko ibaia, zeitun esango dut, izen bat dauka geologian, oantxe goatzen ez dudana, baina nunbait eta munduan dagoen olako esnezko ibai horiek izango dira oso kare handia daukatenak, ba, badira, baina normalean ez dira, nolabait, korronterik gabekoak dira, lehortu eta sikatuta daude. Baina ze hortan dagoena, ba, uste dut 150 metroz edo txirripa bada eta ematen du benetan esnea dijoala. Hainbesteaino nun arantzadikoak esan ziaten ez, ba, uste duzu esnea dela eta sartzen duzu eskua, ba, pentsatuz zekin duen gozatxula esne horrek. Eta nik deitu nun da eskatu nun baimena ikusteko. Eta arantzadikoak esan ziaten ez dutela noski hau zabaldu nahi,
jendea ondatu ingo zulako, jendea jute mazan ikustera, eta, baina, bueno, deitu nuenez, eta bar, gaina Sebasko poema hau aipatu nien, ba, ikusteko modu izango nola, eta deitzeko alako beste ematean. Baina, zaite, tartian, zoze aldatu zitzaidan buruan, eta pentsatu nuen, enula ikusi behar. Gelditu barzula, horrek, utzi zidan, hori da, albiste zientifikoa da, utzi zidan alako jarzun ona buruan, pentsatuz, ba, zeba zala ez, alako augurio on bat zala Euskal Herriaren zat. Eta orduan, alaxe gelditu da, eta ez dut arantza dira berriro deitu, arantza diguak ez diate deitu, eta ez nezko ibai horrek han segituko du, ez aurreak. Bueno, eskerrik asko Ruper. Ba, pot egin zenduen guztioi, eskerrik asko, eskerrik asko Ruper. Eskerrik asko Bernardo Atxaga, eskerrik asko Manu Ertzilla, eskerrik asko Jon Juaristi, eskerrik asko Joseba Salena Hendia. Dorain bai, kras, eskerrik asko. Galderarik balego, pare bat egiteko, astia. Pare bat erantzuteko asti badu. Bestela berriro, eh? Kras, eskerrik asko.